Kaixo, gu Bittor eta Ane gara, zatoz gure gongelara. Ezkerrean sofa, besaulkia eskuinean, orkidea leioan eta katiluak maigainean. Batzuetan, elkarrekin etzatea gustatzen zaigu. Katakumeak, dirudigu. Besteetan, bakarka nahiago. Oraintxe ederkinago. Edo bakoitza, beste laguntxoren batekin. Ze gustura zurekin. Edo zergatik ez, denok batera. Atera kusinak, atera! Argazkiz beteri dago gure gongela. Maite ditugunekin, gogoratzen bai gara horrela. Bittorren gurasoak. Eta Aneren nebak. Aneren amona. Eta Bittorren izebak. Baita gure bilobenak ere. Xabat, Maren, Ekain eta Nere. Guk ez daukagu seme-alabarik. Eta jendeak maiz galdetzen digu. Ume barik? Ume barik? Bai, alaxe erabaki genuelako. Eta jendeak, zergatik? Zertarako? Gure proiektua gauzatzeko, adibidez, bidaiatzeko. Idatzi egin nahi dugu. Eskalatu, pintatu, dantzan egin, ontxoak batu. Hauexek gure sofa, besaulkia, aukerak. Zuk nahi alduzute bat.